Gaur atera doazen ikaspenak saiotik, beste ikuspuntu batzuk aukindoaz irizpide, eta misioak gure ikuspuntutik bakarrik egitea ez dela egokiena. Danon ikuspuntuak hartu eta hortik misioetarako ekintzak eta antolatzea erantzun onak ematen dauzela. Topagune honek lagunduko dozku, gai desberdinak jorratzea eta udalera eroatea ikuspuntu desberdinak. Gaur ikusi dugun moduen ikuspuntu desberdinak dauz eta hori barneratzea eta udalera eramatea.